Arratsaldeon, zuten da? Bai ez, sobran. Bueno, gaurko izlarixe, amendakau, naro aldan ondo, eta bueno, gaur posan dixo motezta bera presentati, zen eure lanki dire, aztin etxen dugu biharra. Batzuk ezautuko zuez, torri zan Paint of Sciencea idoian emonban itzaldixe, antxoi aiburuz, baina gaurren gorau ondiokan gexaua zabaldu. Osa, pentsaten dut oso interesgarri izango gorala. Bueno, naroan ibilbidi bizkat azaltzeko, espazen duen aurretik ikusi, berak eiban teziz UPV-en, oza, Euskal Herriko Unibertsitatin, aztiaz bateak, kolaborazioin, bai antxoan, bueno, pelagiko txikixan reklutamentu, batez be antxoan, eta horrei eragitzatzen faktorin ingurun, faktore biologikuk, ekologikuk, eta bueno, beste hainbat, berak esplikako txunak, hobeto, azalduko txunak. Eta, bueno, gero juntzan Saudi Arabia bebai, estantzi xabatetxea, eta horren bueltan, aztin hasi izan biharrin, 2005-etik aztin etxen dau biharra, pelagiko txikixetan. Eta batez beuran poblazioin reklutamientu, hau da, zemat antxoa txikikazu hontan urrengoko urtin jakitxeko eukiko eroen, arrantzateko morun, bueno, poblazioin bertan, horrek ez duzuke etxetxuz, otolituk erabilitxe. Otolituti amentxe azurra txiki-txiki batakarrena arrainak burun, amentxe gainin. Eta, bueno, horren analizizaz gauza asko jakileik ez. Baina, bueno, horretako gaur bera torrire, eta berak esplikazko zelanik biharretzen daben otolitukin, jakitxeko, urrengoko urtitan, zemat antxoa eukiko eroen, antxoan poblazio zelako izango oran, eta batxe be, beste gauza batzuk aztertzeko, eta horre HP berbaen gorau, zelan azkan urtitan ikusten duen antxoi txikixau arala beste urtitan baino. Eta horrei azalpen bat topan asan, hainbat ikerketa etxuz naroak, eta gaur esplikazko eskube bai zeo betotxua. Bueno, beste baik, amendakau bera, eta horrean naroa. Eskerrik asko lehiru. Eskerrik asko leireri, zientziaren giltzari berriro ere ondarrura gonbidatzeagatik. Suposatzen dut, aurreko itzaldian Idoia Tabernan izan zana gustora gelitu zinetela, eta horregatik berriro gonbidatzen zutela. Plazer bada beti ondarrura bueltatzea. Eta gaur leirek esan duen bezala antxoari buruz. Hitz egiten pasako dugu arratsaldea, bai? Galderaren bat balin makazute zerbait ez bada ulertzen, altxaskoa eta gelditu, bale? Ez hau dazkenean ez da nik hemen txapaskatzea pixka, denak batea berri iristen gehan, antxoarekin batera Bizkaiko golkotik bidaiatzera, bai? Bueno, aurreko hitzaldia argazki honekin bukatu nun, eta gaur nahi dut argazki honekin hasi hitzaldi hau ere. Argazki hau, nire kalkulun arabera, izan daiteke ondarru, 1955, gutxi gora bera, bai? 50. hamarkadan. Hemen agertzen dian lau emakume, hoitatik bi haume lorea eta isiko agurtzane, nire haume eta isiko, eta beste bi ondarrutar emakume. Ez dakit norbaitek ezagutzen baditu zute, seguru igual norbaitek badaki, zeintzuk dian, esan lasai, ezaguna bali madia. Baina, bueno, nik argazki hau ikusita, pixkat aztertuta ber, nolako izan zan beraien eguna, ez? Azkenean emakume hauek arraia saltzen zuten, eta nik imaginatzen dut, garai hortan, goiz jekiko ziala, lan pila bat ingo zutela, arrai pila bat salduko zutela, eta horien artean, antxoa pila bat salduko zutela. Hemen ja, argazki honetan ematen du, nahiko pozik daude, segurazki ja lan eguna bukatute, eta beste gauza batzutara jungo dira, ez? Eta, bueno, ze pasa zen 50 urte berandugo. Ja, emakumei utziko dugu lasai, lan nahikoa egin zuten, baina, bueno, zakit hemen arrain saltzaileren badago, baina 50 urte berandugo, desde luego antxo asko ez zuten saldu. Ze pasa zen 2005an, seguro, hemengo denako goratuko dezutela. Antxoaren arrantza debekatu zen Bizkaiko golkoan. Ja, 2000 urtetik ikusi zen, antxoak gero eta gutxiago zegoela, eta ja, 2005an arrantzalak itxasoratera ziranean, ez zuten kasi antxoarek aurkitu. Hori izan zen desastre bat. Orduan, barkatu. Ematen diozu berriro, ezakitza ikutu zerbait? Izan zen desastre bat. Orduan Europatikan,
erabaki izan ikusita espezia neko arrisku larrian zegoela, erabaki izan arrantza ixtea, espezia pixkat suspertu arte. Eta laguntzan itxita 4 urtez, dakigu esten 2005-etik 2009-ra. Horrek, ekonomikoki eta ondarru bezalako herri arrantzale batean, bakizute ondorio oso txarrak izan zitula. Azkenean, olako espezie garrantzitsua arrantzarik ezin da egin, ondorio ekonomiko oso larriak. Eta ekologikoki oso larria azkenean dakagu, espezie garrantzitsu bat ekosistema mailan, antxoa kokatzen da ekosistemako erdi mailan esango genuke, eta olako espezie bat ia desagertzeko arriskoan egoteak, ondorio larriak dauzka ere, bai? Eta zergatik pasagea 50 hamaika inbeste antxoa zeon eta gero ia desagertzera, ez? Hau da erantzuna gutxi gora bera, bai? Hemen dakaguna da, datuak, lortu ditugun daturik zaharrenak, diala 1940-tikan gaur egun arte. Eta hauek dira, Espainiako datuak dira, Espainiako portuetan zenbat antxoa desembarkatu zen, zenbat antxoa deklaratu zen portuetan. Eta ze ikusten dugu, begira. Ikusten duguna da, daudela, gora bera izugarriak, bai? Argazkian ikusitugun emakume hoie, 50. hamarkadan, begira, igual haizean harrapatzen, 40.000 tona inguru antxoa. Maksimoak 60. hamarkadan eman zean, hemen barbaridade bat, ia 80.000 tona baino gehiago. Eta pasa gehien olako harrapaketa hundietatikan, pixkanaka, jetxi. Ilo, jetxi, hau da, antxoa dijoa, gora bera. Gora bera, horregatikan izen burua, gora bera kulertu nahian, ez? Gora bera hauek, ematen dira hamarkadetan, ez? Bogal esan zakegu, hemen 40. hamarkadan, gutxi zion, 50-an gehiago, 60-an gehiago, baina ere ematen dira urte batetik bestera. Hemen ikusten badegu, adibidez, 1954ean, bastante harrapatu eta horren urtean, desente gutxigo, ez? Eta hemen, 2005-etik 2009-ra, batez, hori txita hontzan. Eta hemen dator, ikerlarientzako galderarik, zen nuke, klabena edo garrantzitsuena. Zergatik. Zergatik daude gora bera hauek antxoaren kopurua. Zergatik urte batzutan dago hainbeste, eta bestetan hain gutxi. Hau zergatik handain garrantzitsua. Lortuko bagenu, ulertzea gora bera horiek zergatik ematen dian, antxoa edo beste zein espezietako, baina kasuntan antxoaren kudeaketa egiteko, aurrikusi ahalko genuke urteatetik bestera zenbat antxoa gongo dan. Eta horrela ez, jakingo bagenu, horren urtean antxoa gutxi espero da. Arrantzalei, manzizkia holkuak eman, esatea, horren urtean hartu dezakezute hainbeste tona antxoa. Horla batez ere, ez iristeko berriro egoera hontara. Antxoarik ez egota. Da modu bat, kudeatzeko espezia, arrantza eta ekologiaren aldetik. Pixkat, beti jolastu behar dugu marra fin hortan, ez? Nahi dugu kontserbatu ingura, baina nahi dugu ere arrantzatu, orduan muga hori. Orduan hemen hasiko gera, pixkat, ulertzen edo antxoa Bizkaiko golkoan nolakoa dan eta nola portatzen da. Hemen dakagu Bizkaiko golkoa, da batez ere antxoaren kokalekoa, eta hemen marratxoetan representatuta daude urteko hilabete bakoitzak. Orduan dakigu antxoak, arrautzak jartzen ditula. Hasten da jartzen apirilean eta jarri ditzazke uztailera arte. Normalean, hasten dira arrautzak jartzen temperaturaren arabera. Hau da, ura iristen denean 14-18 gradu hortan, hori da beraientzat seinalea bezala, hasteko ja, arrautzak jartzen hasten dira. Arrautzak jartzen, esan dugu, 4-5 hilabete egon daitezke. Baina hilabete horietan ez dute indar berdinarekin edo gogo berdinarekin jartzen arrautzak. Batez zaude 2 hilabete, diala garrantzitsuenak, direla maiatza eta ekaina. Hau da, arrautza gehienak jartzen dituzte maiatzean eta ekainean. Arrautza hauek, beraien garapena izaten da 2-4 egun ingurukoa. 2-4 egunetan ja arrautzetikan ateratzen da larba deitzen dioguna. Hau da, antxoa txiki-txikia. Eta nun ematen da errutea? Errutea ematen da, batez ere, kostaldean, estuarioen inguruan, eta hemen ikusi dugu hainbat urtetan ikertuta gero, Gironda estuarioen inguruan, eta kasu batzuetan ezponda kontinentalean ere. Ezponda kontinentala ditzen dugu, itxasoa, kostaldea,
eta dakagula plataforma kontinentala da sakonera 200 metrora arte gutxi gora bera. Eta 200 metrotara iristen denean, hor badagolakoa amildegi antzeko bat, eta hor hartzen du sakonera pila bat, bai? Amildegi antzeko bat, itxasoko amildegia. Hori da, hemen ditzen duguna ezponda, bak igualde frantsesan oso zabala dela, eta hemen kantaurialdean istuagoa. Ba, ezponda hortan ere, erruten dituzte arrautzak antxoak. Esan dugu antxo arrautzetetik larbak ateratzen direla, bai? Eta larbak azkenan dira antxoa txikiak. Larba hauek aurkitzen ditugu apiriletik abuztura arte. Bai? Eta luzeran 4 eta 20 milimetro tartean dazkate. Hasieran, larba txikiek badakatolako zakutxo bat, hor dakatena gantzak eta dazkenean, beraiek lehengo gunetan hortik jaten dute. Izan ere jaiotzen dianean, antxoak haua itxita dakate, ez dute jaten ahotik. Egun batzutarako dakate hor olako poltsatxo bat, motxilatxo bat bezala beraien janaria, eta hori bukatzen zaienean, antxoa ja pixka eta hunditu da, egiten dute haua iriki. Eta ja haua irikitzutenean, ja bai hasten dira jaten. Larba hauek kokatzen dira, gutxi gora bera arrautzen antzeko lekutan. Kostaldean batez ere, eta ezponda kontinentalean. Bi leku horietan. Hemen garrantzitsua da, ulertzea bai arrautzak eta larbak direla plantonaren parte. Eta zer da plantona? Plantona azkenan deitzen diegu, bai landare, bai animali, bizi direnak uretan, eta ez dakatena gaitasuna igeri egiteko. Hau da, arrautza batek edo larra batek ez du erabakiko noa jo nahi dun. Baizik eta bera joango da, korronteak eramaten duten lekura. Bai mugitu daitezke, mugimendu txikiak egin ditzazkete, baina ez korronten kontra joteko haina, ez dute erabakitzen noa jo nahi duten. Beraiek dira garraiatuak. Eta gero ja, udazkenean, abuzutikan abendura dazko antxoa gazteak. Antxoa gaztea behia itxuraz, behiratzen baitugu, ezagutzitugun antxoen oso antzekoak dira, tamainan neurtu ezakete 2 eta 15 zentimetro artean bitu ze rango zabala, oso aldakorrak. Desberdintasuna da helduekin ez dutela ugalketarik egiten, ez dituzte arrautza jartzen. Baina ole itxuran, gero ez da handiagoa, garapena gorago, antxoa gazte batek, antxoa heldu baten antza handiagoa izango. Eta gazte hauek aurkitzen ditugu, berriro, ezpondan, edo kasu honetan ja ezpondati pixkat haratago, ja ur ozeanikotan, ja ozeanoan. Eta baita ere estuariotan. Eta gero ja, dauzkagu antxoa helduak. Antxoa helduak, urteeteko antxoa batek adibidez, tamainan jun daiteke 7 eta 18 zentimetro artean. Usteko pixka bat, zikloa. Orduan, hemen gauza super garrantzitsu bat. Hau denak ondo sartu behar dugu buruan, hemendik aurrerago dena ondo jarraitzeko, dela. Heriotza tasa lehen fase hauetan, hau da, arrautza, larba eta gazteak oso altua da. 189, baino gehiago. Orduan, honek zesan nahi du. Zaten bezala el kit del meollo, el kit de la cuestión dena, hemen dagoela. Lehenengo fase hauetan dago. Hemen, heriotza eta aldaketa txikiek eragin handia izan dezakete. Imaginatu, guk dakigu antxoa batek jartzen ditula 1000 arrautza 2 egunero. Orduan imaginatu, zenbat milioi arrautza gonetezken orduan. Aldaketa txiki bat balio hortan, hau da, hil beharrean 189, hiltzen bada 188, horrek dakan eragina izugarria da, bale? Antxoari buruzko gauza gehiago. Antxoa esaten dugu bizitza laburreko espeziea dela. Hau da, gehienez, 3 urte bizi da. Badaude 4 urteko antxoak ikusi dira. Gaur egun ja oso arraroa da, baina, normalean 1, 2 edo 3. Baina adin hauek, urte bateko antxoak, 2 urteko antxoak, 3 urteko antxoak, ez dira agertzen proportzio berdinean. Kasu honetan, Bizkaiko golkoan, urtebeteko antxoek osatzen dute populazioaren 70% edo 80%. Hau da, gubali magoaz itxasora, dazkago antxoak, 10-tik 8 urtebete dakate. Eta hau da, oso, esango nuke, arriskutsua. Zergatik arriskutsua, kasu honetan populazioak urteko errekrutamenduaren mendekoa dalako. Eta horrekin zesan egu, hemen jasartu dugu errekrutamiento hitza, Errekrutamiento hitza,
ulertzeko lako eskema bisual bat emagun, goiko marra hau 2024 urte, aurtengoa, eta azpikoa 2025. Orduan, guk dakagu aurreko udaberrian, maiatzean, jaiozan larba bat, jaiozan milioika larba, eta horietatik zenbatek lortzen duten iristea heldu izatera urrengo udaberrian. Hau da, jaiodianetatik zenbat iritsiko diran bizirik udaberrira. Ogoratu udaberrian ja urtebete izango dutela. Hone deitzen dugu errekrutamendua. Antxoaren kasuan urtebetekoak izatean hainbeste, uneko 80 iritsi daiteke, urtebateko hemen gertatzen diren prozesuek eragingo dute antxoaren praktikamente etorkizuna. Eta hemen, esan dezakegu dagoela, antxoaren gakoa edo antxoaren zientziaren giltza. Hemen. Beraz, hitzaldi honetan batez ere, hitz egingo duguna da, helduak ez ditugu aipatuko batez ere, hitz egingo duguna denbora guztia dira larbak eta gazteak. Ze hau ulertzea da klabea antxo ulertzeko. Lehenengo hornaziko gara, lehenengola dakigunetatikan gauzak bitxi bat edo igual hasiera batean espero ez duguna. Ez dagoela estok errekrutamiento erlaziorik. Eta horrek zesan nahi du. Horrek zesan nahi du. Igual pentsatu ezakegu, aurten adibidez antxoa asko balima dago, itxasora antxoa pila bat dago, hurrengo urtean antxoa asko dongo dela. Edo alderantziz. Aurten antxoa gutxi balima dago, hurrengo urtean antxoa gutxi dongo dela. Erlazio badagola, aurten dagona eta hurrengo urtean egongo dana. Baina ez da horrela. Antxoaren kasuan ez dago erlaziorik. Eta adibide bezala, hemen dakagu, antxoa helduen tona biomasa zenbat kantia dago, eta hemen hurrengo urtean zenbat antxoa den urtebetekoak. Eta azkagu, adibidez, aipatzatik bi urte, 1989 eta 1990 gertatu zena. 1989an, hemen nengo gineateke, hau da, zenbat antxoa dagon, hemen, ikusten dugu, zaudela, sortzen mila tona inguru, oso gutxi, antxoa gutxi dago. Baina hurrengo urtean, adin batekoak pila bat zeuden, zuen antxoa pila bat. 90an. 90an ze pasa zen? Antxoa pila bat zegoen, baina hurrengo urtean ze pasa zen? Oso antxoa gutxi zegoela. Ez dago erlaziorik, aurten asko goteak, ez usan nahi hurrengo urtean asko gongo denikan. Ez dakigu. Ez dakigu ze pasako dan, ez dago inungo erlaziorik. Eta honek zera ikusten du. Azken finean, errekrutamentu hau kontrolatzen dutenak direla inguruneko baldintzak. Ingurunea kontrolatzen du. Ingurunea esaten dugunean, zainteke temperatura, garraioa, elikadura, olako faktorek. Orduan, hain garrantzitsua denez, errekrutamentu ulertzea, esan dugunez, ikerlarintzara kasi gure helburu nagusia, hasizean teoria pila bat, hipotesi pila bat botatzen, erlazionatzen inguruna eta errekrutamentua. Batzuk erlazionatzen janariarekin, beste batzuk garraioarekin, hipotesi desberdinak. Eta 1996an, ikertzaile batek bakunek proposatu zuen hipotesi bakar bat, hipotesi guzti horiek elkartzen zitunak. Eta ditu zion, ozanoko triada edo deitzen ziona. Kontzeptua pixkat arrara. Azken finean, hipotesianek esaten du errekrutamendua ona izateko 3 baldintza bete behar diala. Eta dira, aberastea, kontzentrazioa eta erretentzioa. Hori gertatzen baldin bada, errekrutamendua ona izango da. Orduan, goazen pixkat banaka, aberastea. Aberastea, zesan nahi du aberastea, bai? Aberastea azkenean da, horrelatzen eta abuelinarekin. Eta abuelina zer da, gu dakagu hemen kosta, bai? Eta gu dakagu goiko, bakizte, ura kapetan bezala dagoela azatitu, bai? Orduan, itxasazaleko ura, goiko urak izaten dira epelagoak, eta orokorran janari gutxi gaukitzen dute. Eta sakonan dauden urak izaten dira hotzagoak eta janari gehiokin. Orduan, abuelina gertatzen denean, hori da, haizeak eraginda, hau da, haizeak jotzen dunean, kostaldetik kanporaka, ozeanoraka, zer egiten du? Egiten duena da, goiko urkapa hori mugitu, kanporalderaka, bai? Izango nuke, imaginatu, bultzako baldu bezala, desplazatuko balu haizeak, goiko kapa epelau.
Eta hor sortzen da, irudikatu ez da guztiz, baina sortzen da zulo moduko bat, eta zulo hori betetzen du azpiko urrotzak elikagaiez atope dagoenak, bai, elikagaiez beteta dagoenak. Eta horrek ze egiten du? Egiten du azkenean janaria ekarri. Egiten duena da goiko kapa hauek janariz bete, hau buelina. Gerta daiteke kontrakoa, haizeak izatea itsasotikan kostaldera, orduan ez da pasako abuelinik, ze hor ingo duna da kapa hauek bultzak kostaldera, eta horrez du lekurik eukiko azpiko urak gora elikagaiak ekartzeko. Bale, orduan teoria honek esaten du, gertatzen denean, aberaste hau, abuelina dagonean, janaria dagonean, errekrutamentua ona izango da. Urrengo baldintza, kontzentrazioa. Kontzentrazioa azkenan dago lotuta, uraren, esan nuke, ur masen egonkortasunarekin. Hau da, guk badakigu hemen udaberrian eta udaran, ura egoten dela kapetan bezala edo banatuta, ez? Bai, goiko kapak dentsitate baxua dakate, erdiko kapa bat, eta beko kapak esan dugu dentsoagoak eta azpian daudenak. Udaberri udaran, urak daude lasai, bai? Ez dago nasketarik beraien artean. Normalean neguan, egiten dena da hau dena nahastu, eta hemen sortzen da halako kapa bat, da denak nahastuta bezala, bai? Orduan, kasu honetan, nasketa hori ez da ona antxoarentzako, ze sortzen duna da haustura bat uraren esango nuke lasaitasun egonkortasun hortan. Orduan, hipotesien arabera, urak daudenean lasai, dagonean deitzen zaina estratifikazioa, bai, estratotan bezala jarrita, errekrutamentua ona da. Eta azkenekoa da erretentzioa. Eta hau dago azkenean lotuta, esaten dugu, bueno, errekrutamentua izateko behar dugu janaria, bai, janaria egotzea, behar dugu urak lasai egotea, baina behar duguna da larbak eta gazteak hor egotea. Osa, hau da, egotea erretentzio bat janaria dago lekuan, ze janarian balima dago. Eta antxoak hemen badabiltza, ez dia topatuko. Orduan behar duguna janarian lekuan, antxoak egotea, bale? Egotea denak leku berdinean. Orduan, hau nola ulertu zen hasieran. Hasieran ulertu zen, bueno, baldintza behar dugu janaria, egonkortasuna eta erretentzioa. Nun ematen da Bizkaiko golkoan hau? Ba, bueno, ematen du, kostaldeko zona hori, ba, ona izan daitekela errekrutamentua. Eta zehola, lehenengo zea baten, ematen du baldintza horiek hor bete daitezkela. Ordea, urozeaneko, kanpokaldeko urak, ba, igual ez hainbeste. Ze hor janaria gutxi, ura egonkorra, eta erretentzioa, ba, ez dakit. Orduan, esan zen, ba, igual hori da, igual Bizkaiko golkoan, gelditzea antxoak, arrautzak, larbak eta gazteak kostaldean, ba, igual ona izan daiteke errekrutamentuarentzat, eta hortik, harri hortatik tira zuten lehenengo ikerketek, bai? Orduan, bueno, ba, hemen ikertzaile batzuk aztertzuten erlazioa, errekrutamentua eta abuelinaren artean, bai? Lehenengoa esan duguna dana aberastea. Eta ikusi zuten, ostras, ba, bai, maten du ba, gola erlazioa, ez? Hemen dakagu marra beltz jarraia da abuelina, bai? Eta beste marratxo puntutxoena da errekrutamentua. Jota, ematen du abuelina igotzen danean, errekrutamentuari goiten dela, ez? Eta gesten danean jetxiten da. Ba, ematen du, badagoela erlazio bat. Eta beraiek aurkitu zuten, aztertu zuten, 1967, 20 urte horietan. Eta, jo, ba, ematen du baiet, eta gainea, abuelinarekin bakarrik, ulertu ezakegu errekrutamentuaren 160, hori da pila bat. Aldagai batekin 160 ulertza da pila bat. Eta ikusita ze emaitza honak lortu zian modeloekin eta, ba, pixkat, beste pausu bat eman zuten. Hemen sartzen dugu, ba, frantsesak sartu zian hemen. Ba, esan zuten, jo, ba, abuelina, baina ere aztertuko duguna da estratifikazioaren haustura hori, hau da esan duguna, kontzentrazioa, ez? Eta behiek ikusi zuten, ba, haizen eraginez egonkortasun hori puskatzen zanean, ba, errekrutamentuan eragin txarra zekala. Eta bi aldagai hauekin, hau da, abuelina eta estratifikazioaren haustura hori, ba, esan duguna zarkin, ba, ulertu esplikatzen zuten errekrutamentuaren ia 80%. Pasada bat, ez da pila bat, bi aldagaiekin bakarrik. Eta gero, beste ikerketatek erakutsi zuen, esaten duguna erretentzioarena. Zenbait eta mendakaguna da, plataforma kontinentalean pasatzen duten denbora larbek,
Eta hemen izango zen biziraupen tasa bat bezala. Bai, hor ikusten dugu, zenbat eta denbora gehiago pasa plataforman, biziraupena altuagoa dela. Erretentzioa. Ze bai, jazta, ez? Bukatu daitzaldeuz. Jazta, dena ulertu dugu. Bai, ematen du, oso ondo. Baina, ze pasazan? Modelo hauek ez zutela aurrikusi 2005ean egontzan krisia. Modelo guztik utzi egin zuten. Orduan, zerbaitek hemen ez ondo funtzionatzen. Ez geha ondo ulertzen naiz, ez du zertako balioia. Zertarako bai zerretako, baina ez pentsatzen genuen bezala. Orduan, agian, ez egian ondo interpretatzen ari bakunen, esan dugu, ozeanoko triada hori 3 baldintza horiek, ez? Orduan, kasu hauetan hoberena zer da? Rebobinatzea, berriro, atzea jungu, bale? Zer dakigu seguru? Esan duguna, dakiguna seguru da, plataforma kontinentalean janari gehiago dagoela ur-ozeanikotan baino. Hori da seguru, hori badakigu, janari gehiago dago. Baina, bizitzeko janin behar da, ezta? Hori, bakigu, garrantzitsua da. Baina biziri jarraitzeko, zer da oso garrantzitsua? Zu ez jatea, zaituzte jan behar. Bai, ze jaten bazaituzte, akabo. Eta ze pasatzen da, plataforman harrapakari gehiago daudela ur-ozeanikotan baino. Baina, hau badakigu, hau horrela da. Guazen hasierara. Arrautzak badakigu, kostatik gertu, bai? Gironda eta Txuri estuariotan, eta antxoa asko dagonean, batez ere antxoa pila bat dagonean, hemen ezponda kontinentalean. Larbak, esan dugu, hemen kostan, orduan hasi ginen, egia esan gutxi ikertu da larbei buruz, baina gontzian kanpaina batzu 2005-2006 urtean, eta ze ikusi izan, larbak, hemen kostaldean zeudenak, zirela txikiak eta gazteak. Eta zeudenak hemen, esan dugu beste distribuzio zona zala ur-ozeaniko, ezponda ur-ozeanikoak, zeuden larbak, ziren zarragoak eta hundiagoak. Orduan, hau, distribuzio hau zerren arabera izan daiteke. Nahiko argi dago esan dugu larbak plantonaren parte diala, hau zakatela beraiek mugitzeko gaitasunik. Zerk mugituko ditu? Korronteek, haizeek. Badakigu Bizkaiko golkoan udaberrian eta udaran, haizeak jotzen dula kostaldetik kanpokalderaka. Orduan, logikoa da pentsatzea, haizeak bultzatuta, zenbat eta kanpokalderago, larbak izatea zarragoak eta hundiagoak. Azkenen dagoen gradiente hori da korronten eraginez. Eta hauek aztertu zuten ere hazkuntza. Eta ikusi zuten, ez zegoela desberdintasunik bilekoetakoen hazkuntzaren artean. Hazkuntzarekin gero sartu, baina hazkuntza da ere hemen beste klabetako bat. Esan dugu fase horiek, larba eta gazte fasak oso kritikoak diala. Zergatik, azkenean hor dakazu eriotz eta saltu horiek neurri batean dira, janiten zaituztelako. Orduan, zu azkarrazten bali mazea, fase kritiko horiek azkarrago pasako dituzu. Orduan, aukera gehiago azkazu, bizitik iristea heldu izatera, poliki azten bali mazera baino. Orduan hemen, ez egon desberdintasunik. Eta gero, gazteak, bileku hauetan ere. Eta hemen ze ikusi izan. Gazte txikiak eta gazteak, zeudela kanpokaldean, eta gazte handiak eta zarragoak zeudela kostaldean. Hone pixkatzen teke konfuso, baina balin badaude zarragoak eta handiagoak kostaldean, igual kostaldean gelditzea izan daiteke, igual hobeto, kanpoan daudena balin badira txikiak eta gaztea, ze pasatzen da hemen. Ze pasatzen da hemen. Eta, hemen pasatzen dena pixkatu ulertzeko, erabiliko dugun tresna izango dira otolituak. Ontzinazenak horreko itzalean pixka badakizute zerren otolituak, baina berriro sartuko behaieken segia esan superinteresgarriak dira. Otolituak izatez dira arrainen barne belarrian duden harri batzuk. Beraien funtzioa da oreka sistemaren parte dira. Arrai batek daki buruz gora edo buruz bera dabilen igeri otolitoi esker. Eta ere balie dio orientatzeko itxasuan jakiteko noa muitu behar du. Azken arraiantzat oso garrantzitsua. Guretzat, super garrantzitsua ere. Otolituak dialako horreko itzaldian esan genuen bezala, antxoen kutxa beltzak.
Eta zetik aditzen dugu kutsa beltzak, ze otolitoetan gelditzen da erregistratua arraina jaio danetik hiltzen den arteko bere historia guztia. Eta negoela pixkat ematen du mistiko, baina ikusiko dugu nola da hori. Bai. Orduan, zuek pentsatu zuhaitz baten, zuhaitza mozen dugunan enborrean, eraztunak, bai? Eraztunak kontatzen, jakin dezakegu zuhaitz batek zenbat urte dauzkan. Ba, otolitotan antzekoa da. Otolitotan daude eraztunak, daude urteko eraztunak, kasu honetan bezala, laguntzen digutela adina jakiten. Urte bat, zen du kasu honetan antxoa, bat, bi edo hiru, bai? Eraztun hauek bi bandaz daude osatuak. Banda opakoa eta banda hialinoa. Eta bi hauetako banda batek osatuko dute urte bat. Lehenengo banda hau txuria detzen duguna, zati txuri hau, osatzen da hazkuntza azkarreko garaietan, hau da, udaberrian eta udaran. Ja udazkenean, janari gutxiago dago, temperatura gotzago dira, hazkuntza hasten da moteltzen, gutxiago hazten dira arraiak neguan. Eta neguan osatzen dute beste banda hialinotxo txiki hau, da negua. Eta udaberrian hasten dira berriro hazkuntza azkartzen da, eta hasten dira beste banda txuri bat jartzen. Orduan, otolito baten ikusten badugu, banda txuri bat eta banda hialino bat, zen edo arrai horrek urte bete dakala. Eta hemen modu pixkatola grafiko batean, jaketeko nola badakigu antxoa gehienez, 3 urte bizi da, nola datatzen ditu. Guk baldin badakagu hemen otolito bat dena txuria, horrek esan nahi du antxoarrek 0 urte dazkala, ez du negurik pasa. Antxoari udaberrian jaio da, eta ez du negurik pasa oraindik, ez daka horren da 0. Ikusten badugu hemen dakala, zati txuria eta zati hialinoa urtebete daka. Igual hau harrapatu dezakegu, udaberrian, udaran, ze hemen bigarren urteko lehenengo banda hori hasi da jartzen, baina handikan ez du pasa bigarren negua. Honek, bai pasa duia bigarren negua, honek daka hemen txuria, hialinoa, urtebete negu bat, txuria, borrengo hialinoa, bigarren urtea. Hemen nahi da 3. urteko txuria jartzen, eta ekoko balu beste hialino bat 3 urte izango lituzke, bale? Orduan, horrekin lagun dezakegu, horrekin lehenengo informazioa, eta nahiko errez ikusten da lupa batekin, hemen ez dezu gauza handirik egin behar, da urteak, 1, 0, 1, 2, 3, bai? Baina, guri interesatzen zaizkigu hauek, 0, bai, dena txuria dakatenak. Zergatik, hauek mikroskopioan begiratzen baditugu, ere eraztunak agertzen dira. Baina ez urteko eraztunak, baizik eta eguneko eraztunak. Antxoa, kasu honetan, hau da, antxoa gazte baten otolito, baina larbetan berdina da, jaiotzen da momentutikan, hasten da, eguneko eraztunak jartzen. Egitura berdina, banda argia, banda iluna, horietako bakoitza da egun bat, hemen ikusten dugu. Banda argia, banda iluna, egun bat, banda argia, 2 egun, orduan gu kontatzen badegu, erdia da jaio dan eguna, zenbat banda dazkan, zenbat eraztun dazkan, jakin dezakegu adina egunetan. 20 egun, 100 egun, horrela, 360 arte, gero ja, erresagoa da urtekoa kontatzen, jakin dezakegu zenbat egun dazkan. Gainera, beste gauza bat oso interesgarria. Badagoela erlazio bat, otolitoren hazkuntza eta arraiaren hazkuntza, gorputzaren hazkuntzaren artean. Gutxi gora bera, ritmo berdinean hazten doaz, bai? Horrek ze esan nahi du, guk aurkitzen badugu eraztun bat estua, esan nahi du arraia luzeran gutxi hazi dela egun hortan. Eraztuna zabala balin bada, esan nahi du egun hortan, arraiaren gorputza asko handitu dela. Bai, dago erlazio bat, hori superinteresgarria da ere. Orduan, hemendik ze ateratzen dugu guri balio diguna. Hasteko, guk neurtu ditzazkego berresa da, hartu arraiak eta neurtu. Jakin dezakegu luzera. Eta otolitoekin, jakin dezakegu adina egunetan. Eta hemendikan, ateratzen dugu informazioa da. Jaiotze data, noiz jaio diran arrai horiek. Erresa da, badakegu noiz harrapatu ditugun itsasoan, eta horrei kentzen dizkigu dazkan egunak, jakin dezakegu noiz jaio zen. Hau da, oso garrantzitsua informazioa, hain ikusiko du gero zergatik. Jakin dezakegu hazkuntza tasa. Dakigu luzera, dakigu adina, atera dezakegu bataz besteko bat, zenbat milimetro eguneran hasi den arrai hori. Eta jakin dezakegu eguneko hazkuntza patroia. Esan dugunez, erlazioa dagoela otolitoren hazkuntza eta arraiaren hazkuntzaren artean, badakigu egunero nola jundan hazten. Otolitorrun jakin dezakegu egunero arraia nola jundan hazten.
Eta hemen, hau da, irudiak dira, aztik egiten duen kanpaina bat udazkenean antxoa gazteak harrapatzeko. Azkenean, udazkeneko gazte hauek dira oso interesgarriak aztertzeko, ze beraiek dira lehenengo fase kritikoiek arrakastaz pasa dituzten antxoak. Bai, hau dira azkena esango nuke, irabazleatea dira. Zeuden arrautza guztietatikan, iritsi dianak udazkenera. Esan dugu, 1989 bidetik galdu da. Eta hauek dira, iritsi direnak udazkenera, bai? Eta guk hauek aztertuko ditugu. Zaudek emango digute informazio pila bat. Polita irudiak, ez? Hau da, kamera bat jarrita sarean, eta ikusten da nola dijoazen antxoak sartzen sarera. Orduan, jarraitzen dugu, bingo. Gazteak, esan dugu, gazteak bilekutan dazkagu, ez? Dazkagu eurozainekotan eta kostaldean. Esan dugu, bat kanpoan txikiak eta gazteak, eta barrukaldean kostan handiagoak eta zarragoak. Orduan, hazkuntzan nola desberdintasunik dago, hau da, hazkuntza bajuagoa da hauetako zonalde baten, ze hazkuntza bajuagoa balin bada, ja, esan dugu hazkuntza bajua, ze aulagoa zea, aukera gehiago askazu jateko, hor da osona, ez, hazkuntza bajua ez da gauza osona. Orduan, nahi dugu konparatu bilekoetan hazkuntzak nolakoak dian. Eta horretarako, ez zegu interesatzen antxoa bakoitzaren hazkuntza, nahi dugu taldearena. Eta oso errezu lertzen da. Imaginatu nik jakin edetela, ondarrutarrak Lekeitzarraino altuagoak, zeaten edo ez? Nahi zait interesatzen, ze hemen denak hasten bagera zutik jartzen eta neurtzen, bakoitzak oso neurri desberdinak neurtzen dituzute. Eta Lekeitza juten bagera hasten bagera neurtzen, bare oso desberdinak, neurriak. Nahi dut jakin, ondarrutar bezala. Altuagoak zaten Lekeitzarraino edo ez. Orduan nahi dut jakin, zuen bataz bestekoa, bale? Eta antxoatan berdin, eritet interesatzen antxoa bat nola zidan. Nahi jakin taldea, nahi duelako taldea konparatu, bai? Ze batetik bestera, ja umeetan ikusten da, umeek adin berdinen ze altura desberdintasuna dazkaten. Hori da, bazkenean genetika, janaria, mila gauza, hori eritet interesatzen jakin talde bezala. Orduan egin duguna da, hartu ditugu bi talde, kostaldekoak eta kanpokaldekoak, eta aztertu dugu hazkuntza, esan duguna otolitoekin, bai? Hemen dago adina egunetan, eta hemen tamaina. Eta horrekin, erlazio horrekin, jakin dezakegu nolakoa dan bataz bestekoa talde bakoitzarena. Bai, urdinean daude kostaldekoa, eta more gorri hortan daude urrozeanikoetakoak. Eta ze aurkitu genuen? Aurkitu genuen ez dagoela desberdintasunik. Hazkuntzan ez dago desberdintasunik, bai? Baten ez dira azkarrako hazten bestean baino. Baina, otolitoak eraztunak kontatu. Ez bakarrik eraztunak, ez bakarrik adina. Hondikan, haratago informazio gehiago lortu ezakegu otolitoetatik. Batez ere, azkenek urtan badakezute hainbeste zientziak hainbeste aurreratzen du, eta gaur egun dauden instrumentuekin eta ekin daiteke otolitoen analisi kimikoa. Eta hori zer da, otolitoa azken finean, dago osatu batez ere kaltzio karbonatoz, ez? Da material bat, esan dugu harria, dara praktikamente, baina otolitoan metatzen dira uran dauden zenbait elementu oso kontzentrazio txikitan. Bai, pila, magnesio, estontzak, berdin. Horieta otolitoan metatzen dira. Eta ia bi metatzen dana ez da galtzen, bai? Hor gelitzen da betirako. Orduan, badagoetako elementu bat, dala estrontzioa, dagona erlazionatua uraren gazitasunarekin. Hau da, ura gazia denean, estrontzioa altua da. Eta ura gazitasun bajuago balin badaka, estrontzioa bajua da. Hori uretan. Horrela metatzen da ere otolitoan. Orduan, guk laseraren bidez kasu honetan, aztertu ditzazkegu otolitoko estrontzio kontzentrazioa. Baina ez balio bat otolitoko, baizik eta azkenen da laser bat, pentsatu laser txiki bat, eta egituzu disparoak bezala, ez tiroak bezala. Zuk apuntatu dezakezu, eta esango nuke horietako eraztun bakoitzan egin dezakezu, disparatu, bai, tak. Eta horrek ematen dizu estrontzio balio bat. Eta kasu, egun bakoitzeko estrontzio balio bat. Eta horrekin egin dezakezuna da, jakin antxoak
nondik nora mugitu diran. Bai, begira, Bizkaiko golkoa. Dakagu gazitasun gradiente bat, bai, adibidez hemen Gironda inguruan, ura gazitasun askoz baxuagoa dakat, normal azkenen itxas horiek, ibaia, kriston ibaia da, ur geza eramaten du itxasora, eta hemen bere inguruko zona horretan gazitasuna baxua da. Eta zenbat eta ur ozeanikoetara jun, gazitasuna igotzen dijoa. Bai, orduan. Guk hartu genitun otolitoak, lehenengo taldea hau izan zen, bai? Ur ozeanikoetako antxoa gazten otolitoak. Eta ze ikusi genuen? Ba, ikusi genuen, hasierako egunetan, gau informazioa, eguneko, gogoratu, hasierako egunetan, estrontzio baxua eta gora egiten dula. Bai? Horrek ze esan nahi du, dagola garraio bat kostaldetik ur ozeanikoetara, larbetan ikusitan bezala, bai? Hau da, hor dauden antxoak jaio dira kostaldean eta korrontek eraman dute kanpokalderaka. Beste talde bat hartu genuen kostaldean, hemen bi antxoa talde desberdin zeuden. Ikusi genuen talde batek antzeko perfila zekala. Hasieran baxua, igo egiten da, baina gero berriro jesten da. Bai? Horrek ze esan nahi du. Lehengo igoera hau berdina ez, kanporaka jundia, baina gero berriro bueltatu dira barrukalderaka, ze berriro jetxi da estrontzia. Eta bi hauetan aldaketa ematen da 40. egunean. Eta ze pasatzen da antxoari 40 egun ditunean. Bai hauzten dula larba izatea eta bihurtzen da gaztea. Eta gaztek bai dakate igeri egiteko gaitasuna. Gazte batek, 40 eguneko antxo batek ja, igeri egin dezake korronten kontra, da mugitu daiteke. Eta badirudi antxoak ja, 40 egunekin mugitzeko gaitasuna dakanean, egiten duna dela, buelta aktibo bat kostalderuntz. Bai. Eta beste talde bat aurkitu genuen, hemen Girondan ere, eta estrontzio kontzentrazioa etzan aldatu. Bizitza guztia egonda leku berdinean, bai? Gazitasun berdineko uretan. Hau da, hauek ez dira muitu. Hor daude. Eta hauen hazkuntza nolakoa da? Ba, desberdintasun asko da hazkuntzan. Atera direnak eta sartu direnak, hasten dira, bataz beste, 0,88 mm eguneko. Eta gelditu direnak 0,12 mm eguneko. Hau da, kasu honetan badirudi, kanpora ateratzea eta bueltatzea, onuragarriagoa dela bertan gelditzea baino. Baina behiratzen dugu zenbat antxoa atea eta sartzen dian, iaia 95. Hau da, antxoa gehienak ateatzen dira eta sartzen dira. Eta izan ere, hemen dauden gelditzen antxoa horiek, igual askori ezagunengo zaizue, antxoa desberdin bada. Da antxoa txurigo bat, txikigo bat deitzen zaiona antxoa de playa, hondartzako antxoa. Da horko, esango nuke, hemen dagoen antxoa berezi bat. Ez da gala zerrikusirikan atera eta sartu horrekin. Orduan, agian ur ozeanikoak ez dira intxarrak, ez? Antxoarentzat. Azkenean ematen du, sartu eta atera hori, hemen arrautzak, hori dela dinamika Bizkaiko golkoan. Arrautzak kostaldean, korronte kaizek kanpokaldera eramaten dituzte, eta gaitasuna daukatenean, antxok egite dutena da, buelta. Baina esan gutzen, jertzen da janariarekin, ez? Esan dugu janaria behar dutela. Zer jan behar dute, ez? Hemen janari gutxi baldin badago, nola aite dute kanpoatea eta sartu. Zer jaten du antxoak? Azte jaten du antxoak. Antxoak jaten du batez ere kopepodoak. Eta kopepodak dira plantonan dauden olako krustazio txiki-txiki batzuk, bai? Kopepodak jaten ditu. Egintzen azterketa bat, hartu zian antxoa gazteak, bai? Eta hemen dago, hauetako mapa bakoitza, da 2003-tik 2010-erako datuak, baina bakoitza da antxoa tamainan arabera sailkatuta, bai? Uste dela 4 zentimetroaino txikigoak, 4-6, 6-8, 8-10, 10-12, 12 baino antxoa handiagoak. Eta begiratu zen beraien urdailen pixua. Hau da, hartzen da antxoa, urdaila atera eta pixatu. Orduan horrekin jakin dezakezu nola dagoen bere likatzen maila edo ez, ondo jaten ari dan edo ez. Orduan ikusi izana zen, aztertu zen bataz besteko bat, eta hemen azkenen garrantzitsuena da, mapa honetan gehiagiliatu gabe. Ikusi ditugu borobil hauek, ez? Daude borobil beltzak eta borobil grisak. Borobil beltzak esan nahi du, bataz besteko baino, urdaila betegoak dazkatela. Eta grisak esan nahi du, utxagoak dazkatela.
eta borobila zenbat eta haundigoa izan, diferentzia haundigoa da. Orduan ikusten hemen da, oso kurioso da, baina hemen daudenak ezpondan edo kanpokaldean, dazkatela urdailak beteagoak plataformaren gainean edo kostaldean daudenak baina. Hemen, handi hauek kostaldeko dazkate asko zutxagoa urdailak. Baten du, gutxio jaten nahi dela, ez? Naiz eta janari gehiago egon. Bitxia. Eta hoi zergatik. Azkenean, Bizkaiko golkoa bere izenak esan duen bezala golko badalako. Hau ez da Kalifornia edo Hego Afrika edo Txile diala deitzen zaiona abuelin ekosistemak. Hau da, janari pila badago kostan eta horrozanikoan da desertua dago janaririk. Bizkaiko golkoa ez da hori. Bizkaiko golkoan janaria badago, gutxiago baina badago. Eta gainera, udaberri udaran ematen dira, hemen ikusten oso ondo ikusten dira, halako zurrunbilo batzuk bezala, bai? Ditzen zaienak ediak, azken finean direla, zurrunbilo batzuk moduan egitura batzuk egiten dutena da, beraien egitura hortan, janaria harrapatzen dute, bai? Eta arraiak ere harrapatzen dituzte, orduan, buelta ematen dute, geltzen dira arraiak hor harrapatu, bizentzutan emantzazkete bueltak, baina azkenean, edi hauek egiten dutena da, janari pila bat eraman itxasora, urrozeanikoetara. Hemen da satelite irudiak dira, eta hemen ikusten dau da, hau klasontan da klorofila, baina klorofila da janaria bezala. Ikusten dut hemen, olako egitura hauek, hemen itxasoan, hau dena, marka hau denak, eta orduan janaria badago. Bai, egiturak badaude eta horrek, garrantzitsua da. Eta ze bat zaio antxoari, aparte, antxoak jateko, bere janaria ikusin behar dula. Ez da sardina bezala, sardinak hau erikitzen du, eta badijoa, eta sartzen dena sartu da, antxoak ez. Antxoak ikusin behar du janaria, bai? Eta antxoa eta bere kopepo da, antxoak ikusin behar du janaria. Eta ze pasatzen da ikusmenarekin? Bera, aztertu genuen, urdina da kostaldea, eta granate hau da urozeanikoak. Eta aztertu genuen indize bat, berdin da izena dela, esaten dizuna, argia ze indarrarekin galtzen dan uran beradi joan neurrian, bai? Orduan, indiz hori altua balima da, kasu honetan bezala esan nahi du argi asko galtzen dela. Eta bajua balima da esan nahi du argia oso bera iristen dela. Orduan horrez eta izu, hori bajua balima da, esan nahi du, sakonera ezberdinetan, oaindikan urak argiak diala. Eta urak argia balima dira, ikusi ezakezu janaria, ez? Eta ikusi genuna da, kostaldean, ikusmena 150 txikiagoa dela. Oda, inbeste gauza daude, inbeste dago denetik, antxoak 150 gutxi, erdia ikusten du kostaldean. Orduan gauza da, bai janaria badago, baina beti ez da egotea. Ere, egon barrena ikusin behar dezurun ez, badizu ikusten zertako balio dizua inbeste egotea edo, ez? Eta, hemen anekdota kurioso bat, entzun komentatu dela, gu ikerketa hauetan genbiltzala, etorrezan Kanadatikan ikertzaile bat, bera euskalduna zen, baina Kanadan zebilen ikerketan, eta zegoen obsesionatu antxoen begiekin. Zegoen, eman zegoen itzaldi bat, antxoaren begia gora bera, eta baina zepazen da antxoan begiakin, antxoa honen ez, antxoa guztiak ez, Bizkaiko golko antxoaren begiak. Eta esan zegoen, antxoaren begia dela erlean begiak bezala. Ikusi dutela argi polarizatua. Dakate ikusmen bat egokitua argi urdina ikustea. Betarko polarizatu bezala ikusten dena, daude egokituak argi urdina ikustea. Eta hori kontatu zegunean, hauek azkenean dia lanak egiten goazena pixanaka, eta esan dut, egia esan, zentzua daka honek, ez? Bere ikusmena, baldin badago egokitua urdinetara, urak urdinagoak dira eta garbiagoak kanpokaldean. Orduan igual, gertatu daiteke, janari gutxiago egote hori konpensatzen dela, hobeto ikusten dula janaria. Eta orduan azkenean gauza bat, besteangatik gertatzen da. Baina, janariana gutxi gora bera, badakagu. Baina gero, esan dugu, jan, baina ez zaitzatela jan. Karo, antxoa dago esan dugu maila trofikoaren erdian. Antxoak plantona jaten du, kopepo jatetu, baina arrai pila batek jaten dute antxoa. Hemen sardina, berdela, txitxarrua, legatza, atunek, legaztia, dene jaten dute antxoa. Eta ze pasatzen da harrapakarekin, lehen esan duguna. Hemen irudi hontan ikusten duguna da espezie desberdinak, komentatu ditugunak, eta borobila hauek, zenbat eta handiagoak, esan nahi du, kopuru gehiagotan daudela harrapakariak. Eta ikusten duguna, leheno komentatu duguna.
Hemen plataforma kontinentalean, hau da 200 metroko iso bat ikusten dugu, askoz harrapakari gehiago daudela, ur ozeanikoetan baino, bai? Orduan, karo, igual hemen bizitzea arriskutsuagoa da, ez? Orduan, beste gauza bat garrantzitsua. Hemen bi antxoa dazkagu, adin berdinekoa, bai? Imaginatu biak urtebete dakatela. Baina tamaina desberdina dakate, bada txikiagoa eta bestea handiagoa. Eta horreko balitz, legatza, atuna, zein jango zuen lehenago, zein uste jango zuen lehenago? Txikia da handia? Txikixe, bai. Bai. Ze handiak eskapuiteko almen gehiago daka, ez? Azkarrago genezak egeri txikia baino. Txikia izatea, gogoratu, ez da hona itxasuan. Bale, bueno. Hau utzi dugu gutxi gora bera, kanpoan, barruan, atera, sartu, janaria, hori dena, eta bueno, zer gehiago ateratzen dugu otolitoetatik kantaz, informazio garrantzitsua. Noiz jaio dian, bale? Eta hori zergatik handa garrantzitsua, ikusko ez da oso garrantzitsua. Guk esan dugu, badakegula, antxoak arrautza gehiena jartzeitula maiatzan eta ekainean, bai? Benakagu maiatza eta ekaina, hola kolore hortaz markatuak. Orduan, gu dazkenean, balimagoaz itxasora eta gazteak harrapatzen baditugu, gazteek dira, esan dugu, arrakastaz pasa dutenak lehenengo fase kritikoiek, ez? Orduan, horiek eman gute informazio pila bat. Ze informazioa begira? Hemen dazkagu. 2004, 2006, 2009 eta 2013. Gogoratu, 2004tik bederatzira arrantza itxita gontzan, bai? Antxoa oso gora txarrean, dira bi hauek. Bai? 2004 eta 2006. 2009, 2013, antxoaia rekuperatu da, antxoa ondo dago, bai? Orduan ze ikusten dugu, bai? Ikusten duguna da. Urte horietan, 2004, 2006, ikusten dugu, aurkitzen ditugun gazteak jaio direla uztaila eta abuztuan. Hau da, ez dugu aurkitzen antxoarik jaio dena hemen, maiatza ekainan. Pasada, ez? Zentzut, arrautza gehienak hemen jarri dituzte. Suposatzen dalako, horko baldintza diala onenak arrautzoiek aurrera ateratzeko. Baina, hauek, hemen jaio denak, batez ez agertzen udazkenean. Eta urte hortan errekrutamentua, txarra. Bai, antxoa gutxi hurrengo urtean. Ordea, hemen 2009-2013, ikusi ezakegu, bai, 160 jaio dala hor, maiatza ekainan, bai? Errekrutamentua ona. Azkenean da esan duguna, eriotza 189, orduan, asko dagonean, hor, lortzen baute batzuk jarraitzea, gazte asko dongo dira, bai? Orduan, honek ze laguntzen dugu, ba, guk baldin badakigu, ze hilabetetakoak, noiz jaiotakoak diren udazkeneko antxoak, aztertzen hilabeteetako baldintza, inguruneko baldintzak, zeintzuk izan dian, iritsi gaitezke ulertzea, zergatikan dauden aldaketa hauek, bai? Laguntzen dizu, hilabete guztietan zure lehioa ixten bezala. Dakit, hilabete hauetako baldintzak, ez dakitela ze baldintzaia, baina dakit, horko baldintza izan diala onak. Orduan, horrengo pausua da hori aztertzea, ze baldintza dira, bale? Gero, otolitoekin ere esan dugun hazkuntza tasak, ez? Garrantzitsua biziraupenerako. Eta hemen, ikusi dezakegu 2004an, 2014, 2022, hazkuntza tasa oso desberdinak, ez? Bataz bestekoak beti ere, 0,85, 0,55, 0,58, azkeneko urtetan, jetxi da, hazkuntza. Gero hitzengo dugu hontaz. Bale, eta azkenekoa da, hazkuntza patroiak, bai? Hau hartu dugu urte bat, 2006, eta udazkeneko gazteak ikusi dugu nola alde batetik dakigu bakoitza noiz jaio dan. Eta horrek laguntzen digu taldeak egiten, bai? Imaginatu hemen gauden guztiak egingo ditugu taldeak. Urtarrilean jaio dianak talde bat, otsailekoak beste talde bat, martxokoak beste talde bat. Baina kasu honetan asteka egin dugu, bai? Maiatzeko lehenengo astekoak talde bat. Horrela jungera asteka taldeak egiten. Eta ikusi dugu talde horien hazkuntza oso desberdina dela. Batez ere hemen, hau da. Lehenago jaiotzen dianak, zer daukate ba? Hazkuntza fase hau luzeagoa abuztuan jaiotzen dianak baino. Hau da hazkuntza, esan nahi du, hemen, hau da maksimoa. Dijoa azten, imaginatu, 0,40, 0,50, 0,60, hemen ere azten dijoa, baina ja gutxiago. 0,60, gero 0,40, gesten dijoa bezala, bale? Orduan, lehenago jaio bazea, zer dakazu? Denbora gehiago azteko, eta azkarrago azten zea. Eta horrek zer esan nahi du, udazkenan izango zela handiagoa.
Bai, hau da, maiatzan jaio den antxoat, logikoan bezala, izango da, handiago da azkenan, abuztuan jaio dena baino. Eta horrek eragina izan dezake, ze antxoa hauei negua pasatzea gelditzen zai. Eta negua pasatzeko, neguari iristen batzea, erreserbakin, tamaina hon bat, eta ondo, izango izu aukera gehiago, negua ondo pasatzeko, larri-larri iritsi batze baino negura, ez? Eta, bueno, ez dakit denboraz nola ni joan. Ondo? Bale. Eta, bueno, alde batetik handakagu errekrutamena, gora bera ze pasatzen da, baina beste arazo bat antxoarekin. Segurazki denek entzungo zenuten. Azkeneko urteetan antxoa txikia dator. Kexak, ez? Arrantzalen kexak, konserberan kexak, antxoa txikia izatea arrantzalentzako ez da ona. Antxoa txikia gutxi gordaintzen da, ez? Denek antxoa handia nahi dugu, konserberak antxoa handia nahi dute, tamainan, nahi dugu denak antxoa handia, gehiago gordaintzen da, eta nahiago dugulako handia. Baina azkenek urtetan badirudi txikitzen ari dela. Eta hola da, txikitzen ari da benetan, guazen ikustea datuek zesaten duten, bai. Bueno, hemen dazkagu datuak, diatzkaguna dira 87tikan gaur arte. Eta hemen hauetako kolore bakoitza da urte bat, adin bat, bai. Hemen azpikoak dira 0 urte gazteak, 1, 2 eta 3. Eta ikusten da baietz, bataz beste antxoa gero eta txikiagoa dela. Bai, orduan arrantzaleak da biltza, gero eta antxoa txikiagoa da. Bataz beste. Bale, gogoratu ditzau, bataz beste txikiagoa da. Orduan antxoa txikia izateak, antxoa dozen arrai txiki izatea, hola, lehenengo behira baten, ez da zerbait ona. Bale, ematen du, zerbait txarra izan da. Eta hala konsideratzen da, ikusten danean, adin bererako tamaina txikiagoa dakatela, hor zerbait gertatzen da. Eta normalean erlazionatzen da baldintza txarrekin, bai? Ez toka ez dagoela ondo, ze txikia izate horrek eraginak eukitazke biomasan, hau da, kopurua gesten jutea, antxoa gutxi gogotea, eragina izan dezake hazkuntza motetzea, fenologia zerra, fenologia azkenan tamaina berdinerako antxoak egota argalagoak, ez? Antxoak argalagoa daude, mila ondorio txar. Eta zergatik gertatzen hori, faktore desberdina da izan deke inguruneko aldaketak, adibidez, klima aldaketa, elikagaien eskuragarritasuna, oda janari gutxi gogotea, edo dagona ez egotea eskuragarri, edo, denok pentsatuko bezala, arrantza. Arrantza, beti, holago kasutan izan da, normalean lehenengo arrazoitako bat arrantza, ze arrantzaleak egu, arrantzatzen di joazenean, arraia handiak nahi dituztela. Orduan zu arraia handiak ateratzen baitu atera, pixkanaka arraiak txikitzen dijoaz. Arrantza hemen, normalean, nahiko gaizki ikusi da. Holako kasua gertatzen dira. Eta ze pasen da antxoarekin, ez, arrantza kasu honetan ez dakar eraginik. Arrantza, kasu honetan, utziko dugu, lasai ze arrantzak ez du eraginak, ez da erantzulea antxoa txikiagoa izatea. Ze begira, esan dugu 2005-2009 arrantza itxita gontzan. Eta hemen ikusten badegu, urte horietan tamaina txikitzen juntzan. Espero dugu arrantzak eragina baldin badako, arrantzak gelditzen badegu, tamaina joko dela, ez. Tamainak gesten jarraitzen, eta gainera, hemen gazteek, 0 urteak atenak, ikusi gure gesten nahi dela. Eta arrantzak ez ditu antxoaiek harrapatzen, antxoa txikiek harrapatzen. Orduan, arrantzak ez dakar eraginik, bale? Zutugu arrantzalde batera. Orduan, printzipioz, jartzitugun betaurrekoak dira, alarma betaurrekoa, bai? Ostra, antxoa txikiagoa dator. Goazen ikusta ber, ze ondorio dazkan, ez? Antxoa gutxigo dago, hau da, biomasa txikitu da. Lehenengoetako gauza hori izaten da, ez? Osa, txoa gaizki baldin badago, antxoa gutxigo dago da, orduan. Goazen datuak ikustera, hau dira, kasu honetan, 87tikan azitaka kanpaina batu da berrian, eta estimatzen du, Bizkaiko golkoan dagoen, antxoa kopurua. Biomasa eta kopurua, 87tikan. 87-10, ikusten dugu hemen, 80.000 tona inguruko balioak daudela, gero hemen, hor bakigu oso gutxi zegoen, 2000 hamarkada hortan, eta bum, gaur egun antxoa pila badago. Pila badago. Maksimo izan zen 2008an. Barbaridade bat zegoen antxoa. Egia da, behiratzen badegu, jeste nahi da. Jeste nahi da. Baina hala ere, pila badago. Ze konparatu, esaten dugu jeste nahi da, baina jeste nahi da hau
dira, 180.000 tona, eta hemen genitun 80, osea, alare pila badago. Orduan, biomasa txikitzen ari da? Ez. Ez. Horrengo galdera, janari gutxigo dago eta antxoa argalago dago? Bezango zen beste ondoriotako bat, ez? Hortarako hartzen ditugu antxoa gazteak, eta bi aldagai begiratzen ditugu. Alde batetik kondizio faktorea, eta bestetik urdaiaren betetze maila. Kondizio faktoreak esaten dizuna da, tamaina berdinerako antxoa dagoen argalagoa, berdin edo lodiagoa, bai? Kondizio faktore hau, igoko balitz, esan nahi du antxoa gero eta potologo dagoela, bai? Jetxiko balitz, argalagoa. Eta ikusten dugu 2003-tik da datua azkagun hortatik gaur egun arte, ez dela aldatu. Osea, ez dago argalago antxoa. Hori berdin da. Eta gero urdaiaren betetze maila, berdina, lehen esan duguna urdaiaren pixua pixatzitugu urdaiak, dala azkenean, ematen dizu jandunaren, esango zen, adierazle bat, eta ikusten duguna da urdailak ez dago aldaketarik, ez daude utxagoak. Orduan, ez dara, Osa, ondo dago, antxoa ondo dago. Ondo dago, bale? Ez dago janari gutxiago, ez dago gutxiago jatena, ez dago argalago, ondo dago. Hazkuntza. Motelago hazten ari da, esan dugu beste gauzetako bat, ez? Hemen aztertzen ditugu, dazkagu 2006-2009. Diala urteak gogoratu, joala txikitzen, bai? Urte hauetan nolako izan da hazkuntza. 0,85 eta 0,9 milimetro egunean hazi dira antxoa hauek. Eta beste urtea 2013-2014, ja, ez? Berandugo, tamaina txikiagoa. Polikigo, badago talde bat, hazten ari dana hauen antzera. Baina badago beste talde bat, askoz polikigo hazten ari dana. Eta bataz bestekoa, bai da txikiagoa, 0,55 inguru. Konparatzen badugu, galdera da, polikigo hazten ari da? Bataz beste, bai. Baina, zer dakago hemen? 2013an eta 2014an berdin, dazkagu, aurkituen ditugu. Adibidez, 80 eguneko antxoa batek, neurtu dezakela. Edo 4 zentimetro, edo 12 zentimetro. Osea, pasada bat, ez? Gaizkiru aldiz gehiago. Adin berdinerako. Zer esan nahi du? Hemen, urte hauetan, dakagu talde bat, antxoa batzuk azkar hazten nahi dianak, ez? Baina beste talde handi bat, poliki hazten nahi dianak. Eta bizirik daude udazkena, hori da kuriosena, bizirik daudela. Ze urte hauetan, 2006-2009, poliki hazten zianak, ez zeuden udazkenean, denak hil nintzian udazkeneako. Baina orain, bai, orain, hemen daude. Bizirik daude, antxo horiek. Orduan, hemen, hipotesi pila bat. Hau gaur egun, oendikan, ikerketa hau ez da bukatu, bai, hau da, kasi primizia bezala, ez hau, ikertzen nahi oendikan. Hipotesi pila bat daude, baina gu, nire taldea batez ere, hipotesi batetikan tira dugu, eta da, guri gehiena konbentzitzen diguna. Eta da, hipotesiak zen du, arrautzak eta larbak plataformatikan kanpora ateratzean, gogoratu harrapakari gutxigo daudenez, hazkuntza tasa desberdinak dituzten banakoen biziraupena handiagoa da. Hau da, ateratzen badira plataformatik, hazkuntza motelekoak eta azkarrekoak bizirik daude. Gelditzen badira plataforman, bakarrekan hazkuntza azkarrekoak, motelekoak hil egiten dira. Bai, orduan, kasu honetan, pentsatuko genuke, gure hipotesia da, atera behar dira. Gelditzen baldin badira, hazkuntza motelekoak desagertuta daude. Orduan, aztertu genuna izan zen, Ekman garraioa Bizkaiko golkoan. Ekman garraioa azkenean da Auelineren antzekoa. Ekman garraioa da azken esaten dizuna da. Haizeak demagun kostaletik kanporalderaka jotzen badu, gaineko urmasak mugituko da angelu batekin. Bai, ez da norabide berdian pixkat, ur hori desplazatuko da. Eta horrekin ikusten dezuna da, azkenean, Ekman danean positiboa deitzen diguna da, haizeak egiten duna da itxasaldetikan kanpokaldetik barruralderaka kostalderaka, hau da eramango ditu antxoak dena kostalderaka, eta Ekman hori negatiboa danean, emango ditu kostaldetikan kanporalderaka. Orduan guk pentsatzen genuen, igual danean hori hain desberdinak da kanporalderaka dela garraioa. Eta aztertu genuenean Ekman hau, 1980-2021 batera,
ikusi egun etzala hola. Zergatik ez dela, azkenean ikusi eguna da, Bizkaiko golkoan haizearen patroiak berdinak diala urte guztitan. Hau da, Bizkaiko golkoan, hemen dakagu, Urritik Martxora, hemen imaginatu kosta dakagula, eta Ekman garraioa da kostalderaka. Neguan, haizeak kostalderaka eramango zen. Eta udaberrian, udaberriro, haizeak dira kostaldetikan kanpokalderaka. Orduan, esan dezakegu, urtero, larbak eta gazteak aterako dira kanpokalderaka. Baina ez dira aterako abiadura berdinean. Eta hau da aurkitu genuna. Aurkitu genuna zen. Ekman horren intentsitateak bai zekala zer ikusia antxoaren tamainakin. Hau da, ikusi dugu. Urteetan Ekman hori oso zakarra danean, hau da, indarrakin jotzen duna haize horrek, garraia hau da azkarragoa. Hau da, larbak eta gazteak pasako dute denbora gutxigo plataformaren gainean. Hau da, azkarrago pasako dute arrisku zona hori bezala. Eta dianean aulagoak haizeak, bai joango dira kanpokalderaka, joango dira motelago. Eta orduan, motel jute hortan, jateko arriskua handiagoa da. Orduan ikusi da. Ekman hau, intentsitatea igotzen balima da, antxoaren tamaina jesten dela. Eta jesten baldima da, antxoren tamaina igo. Eta guain ikusiko da, espero dut, super argi irudi hontan. Hau da, larbak dazkagu, bai? Ze pasatzen da, Ekman fuertea dagoenean, bai? Hau da, azkar pasatzen badia arrisku zona hortatik, bai? Hemen dazkagu antxoak. Zeintzu bizi daude? Denak, txikiak, poliki hasi dianak, handiak, azkarrago hasi dira, denak, hemen, denentzat ona. Eta antxauek neurtzen baitugu bataz beste, igual izan ditazkete, 6 zentimetro. Akagulako denetatik, txikiak, handiak, denak. Ze pasatzen da, Ekman hori aula danean. Hau da, denbora gehiago daude plataforman kanpora iritsi arte. Ekman hori aula danean, sartzen dira harrapakariak. Eta zengo dituzte, txikiak, fuera. Janengo dituzte, poliki aztetianak janengo dituzte. Eta ze pasako da tamainarekin? Bataz besteko tamaina handiagoa dela. Bataz besteko igual izan zekte 9 zentimetro. Zer esan nahi du, antxoa txikiagoa da? Bai, baina ez, bataz besteko da txikiagoa, baina hemen ikusten badugu, antxoa handi hauek hemen ere badaude. Baina gara, antxoa gehiago daude. Orduan, asko balima daude, antxoa handi harrapatzea zailagoa da. Hemen zailagoa da antxoa handi harrapatzea hemen baino. Hemen gutxiago daude. Eta orduan da ikusi duguna. Antxoa asko dagonean txikia dela, eta antxoa gutxi dagonean handia dela. Eta hemen, iritzaile hau prestatzen, aurkitu ditun bi berri, niretzat irudikatzeko perfektu, hau da berrian agertu zen albiste bat, arrantzaleak haserre antxoa oso gutxi pagatu delako. Jarko tuperrekoa zezetik. Ezagari pagatu da gutxi. Txikia izan da lehen bi egunetako antxoa, eta ez du balio kontserbetarako. Itsasontzi batzuk ez dute deskargatu nahi izan. Hau da, txikia da. Arrantzalek badakete, txikia dela. Beste berri bat, ETV-koa. Ondarruko portura 1.000.000 kilo antxoa sartu da 24 ordutan. Antxoa gehiegi dagoela iritzita, lanaztean murriztera erabaki dute euskal arrantzalek. Ostiralean ez dira itsasoraterako. Osak, ematen du, igual, bide honetik goazela, hau da, asko dagonean, antxoa txikia da. Eta gutxi dagonean, handia da. Eta esan dugu, antxoa ziklikoa dela. Gora bera, gora bera, gora bera. Orain asko eta txikia da. Nik uste, hemendik urte batzutara, antxoa gutxi egongo da eta handiagoa izango dela. Baina, ez dakit. Ikusiko dugu. Eskerrik asko denai, eta galderari baldin da. Eta horren endaz mikrofo. Zaki pasan da izan. Claro, bai bizka bai, baina pentsaten dut inorrezkala kejase, oso interesgarri izan da. Eta, bai, eskerrik asko. Pilo bat gauza ikasi dugu. Gexa, antxoia txik, eta, harritzeko. Eta hone galdera ipakazue, ontxera aukeri etxeko. Zegu ibili, bale. Galdera ez dakazue, ez?
Prestixiaren istripuaren eragina aztertu duzue, horrek zer ondorio izan dituen? Prestixian garaian pasazana izan zen diru pila bat sartu zala. Zoritxarrez, ikerketa funtzionatzen du, esango nuke, arraien desgraziak dira gure graziak esango nuke. Ikertzeko dirua noiz sartzen da, antxoa gutxiagonean edo prestixia bezalako zerbait gertatzen denean. Jakit, garai hortan, ni ez negoen handikan hastin, zeuden prestixiei lotuta proiektu batzuk antxoa tartean zegoen, baina behintzat hastin etzan ikertu prestixiaren eragin zuzena antxoan. Etzan... Elderak esaztak azue. Manipai. Orduan, azalduzun guztiaz, nola azaltzen dau, 2009 eta 2010 desagertu zin antxoa kopuru guztik. Osa, konklusioak zein dio, más o menos, zeba desagertu zin? Gauza da, azkenean antxoa da superdelikatua. Bai, eia ikusi zen, 2000 urtean jasi zen errekrutamentua jesten. Bai, hau da, ikusi zen, antxoa gero eta gutxi ozela, gero eta gutxi ozeola. Zergatik iritsi izan desagertzea? Ez dakigu. Rekuperatu ere, bakarrik rekuperatu zen. Zaintzan bakarra zen, arrantza itxi. Horretan beste zer egin, esan nahi zut. Esango nuke urteroko menpekotasun horrek alde txarra eta ona da, alde ona da, azkar rekuperatu daitekela. Edo bentsa garai hortan azkar rekuperatu zen. Zergatik? Ez dakigu. Gero, ekibilize topik errespetatzen. Karo, bai. Hori hasteko. Aukeriak gexe hartzeko desko nahi bat. Bai. Eta gauena nahi dugulako, ondo zantzen. Bai. Altarik garro 1000 kilo, uoti atrapateko, 11 milioi. Ontxe, ertetzat dogia ireiko lagela, 1000 kilo barko eguneko. Bai. Baina 1000 kilo faltari 11 milioi atrapateko. Bai. Eta 11 milioi kilo eskatu zin, 3.600.000 kilo kentzezan hortik, berdelan kastigu pagateko. Beste gizi, gaun bat. Hola, atzalde hon. Kaixo. Bueno, ni adosna azkanin ezazuna sobre todo. Azkanin emotzazu uste honik giltze gauziai. Antxo bire zikliku. Porque antxoa handixau eguan, segun noiz. Iruroiko amarkadaku, zagutzut, iruroiko amarkadaku, año 65, tiosa 1965, iruroto mabir arte, antxo biezan olago handixe. Gero hasi zin, erramintxak handixauak, kaida gexaua, altura gexaua, lehene antxo batan 15 barazati bera eguan, osea, azaletik da 15 baraza baino, bera eguan arraina ezen duen, trenak ez ban atrapaten. Da hon atrapaten dago otamarrin dana bebai. Osea, horre eguan arrain bat handixaua, hartze zana, nahi esaten ja irurotamarrego amarkadatik aurrea. Osea, ez da egon beti lehen antxoi handixau eta hon gitzitzen. Gitzitzen zeun noiz. Osea, hori eten aurreku bai, eten aurretik egon antxobi, horre 18 garauku kilunde, hogeite, hori antxobi hori iruroiko amarkadan ez gendun ez dutzen. Ikusi ez irurogarren amarkadan zenbat antxoa zeon, ez? Da hori antxobi ezazune, hori antxobi importanti nitzagora, ezaguzazune, biomazi asko eoti. Horrein lehate azkio beste irurte geldik, egin bena morun, antxo guztik handixak egon gortxe. Nebe ustez. Eskerrik asko. Ni nepo baka guztik aldera bat, ezke. Gero zeu. Horre itxizan, arrantzi itxizan urtitan. Bueno, keokusiro, antxoi, behan gainea. Eta beste faktorikin ze pasazan. Adibidez, ikusire elikadaxe bajabazan,
arrapakarixak handitxu bazin, osea, beste ekosistemako faktorik esango, zelani jokatu ben, hori... Ez da urkitu arrazoi bat edo zergatik izan dan edo ze arrazoi egon daiteken horren atzean. Ez dakigu hori. Ze karau, azkenean, esaten dugu, antxoa muitu iten da. Karo, oso zaila da jakitea, dakigu gutxi gara bera ibilbidea, baina, karo, hilabete askotan jartzen ditu arrautzak. Eta aztertzea puntu bakoitz azkenean oso komplikatu. Baina igual beste espezixe batzukin esan pasabardinero, bai, handitxu izin gitxitxu. Bakarrik antxoia ipasakon. Gero bai ikusi da, eta gero eta datu gehiago daude, dagoela alternantzia bat antxoa eta sardinaren artean. Antxoa asko dagoenean, sardina gutxi dago. Sardina asko dagoenean, antxoa gutxi dago. Hor dago olako kompendentzia. Ez daude, inoiz ez dago antxoa asko eta sardina asko batera. Bat igotzenean bestea gesten da. Baina hola ze gauza, ez da... Bueno, horre urtitako digan ez dakiago, baina beste asko, gauza asko ikusti jo. Gero eta gexa dakiagoela, ez? Zenbat eta datu gehiuki, atzutan aldatzen da, teoriak aldatzen dira. Azkeran urte gutxi bali mazkazuk, pentsatu ezakezua, bai, esan duguna, ez, modelo nasierakoa. Ematen dugu, esplikatzen du, baina gero zenbat eta urte gehiago hartu, hasten dira gauzak okertzen, gero eta modeloa txarroak ezaten, azkenen faktore pila batek ere egiten dutelako. Eta hona daukitzea urte asko, zenbat eta bizio gehiago, gauzako bete ulertzeko. Horretxek ziklu jakin birze, zenbat eguti zen. Zan da. Nahi. Ezkerrik asko. Zeukatzen da? Venga, ba. Jak gabizen hon, esan da, iraganaz, honetorkizunea jongo ba. Eta ikusten da, printzipioz uta asko barru, korrentak eta bar aldatungo dizela, printzipioz apurtuko dara iparraldeko korrenta eta bar, horrek antxoan eragin egiko dau? Ikusitxe zela hotelik hau dan? Suposatzen ez baiet. Azkenean dinamika aldatzen bali da, aldatu daiteke, ez dakigu aldatuko dan onerako edo txarrerako. Antxorentzako ona izan daiteke, beste da txarra izan daiteke edo alderantziz. Bai ikusiana adibidez, aztertu da, gure talde batek aztertu du aldaketa klimatikoaren temperatura igoera horrek aberreragina izan duen txikitzean, eta ikusi da zerbait bai, baina oso gutxi, ez? Azkenean, temperaturak igotzen bali madira, hasieran arraiak, lehenengo fasetan azkarragoa zen dira, baina gero hartzen duten tamaina bukerakoa txikiagoa da. Badagolako zea bat bezala. Eta ikusi da, bai klima aldaketa, temperatura igotzak erakin bat izan dezakela, baina antxoaren kasuan txikia. Azkenen, ez dugu konparatu antxoa legatzakin nahi ez, antxo oso gutxi bizi da, genez hiru urte, orduan aldaketa dira urte batetik bestera. Ez da, espezie bizitza luzegoak bezala, igual, juntzetizkena ikusten ondorioak urte gehiagotan, zer antxoa dakarna da, eta netzat horretik handa gozatik ertzeko da, aldaketa dira urte batetik bestera. Oso bizitza laburra daka, orduan aldaketa dira epe luzego batera antxoan, barengo ez ditu gorla ingarbi ikusi. Eta korrontenak aldatzen bada suposatzen dut baiet. Ezkerrik asko. Piniko beste kartela. Bueno, naroa amatxuko, ezkerrik asko.